Bueno, arratsalde on danoi, ongi torri, gaurko zuzenekoa, eta, bueno, urteko azkenengo eguna, urteko azkenengo galdia, eta, bueno, nola neguan gauden da, pixa zarbei berezia nahi nunein, eta, bueno, kamera jarriko dut. Eta, bueno, egaldia pentsatuetena da Bilbo aukeratzea, egaldi gehienen zeurazki ertera izan dena, aurtengoa, Bilboko aeroportua. Eta helmuga bezala Innsbruck izango da, Austrian, Alpeen erdi-erdian dagona. Eta aeroportu neko berezia da, ze mendiz inguratuta dago, ez da lautada ondirik, eta, bueno, neko aeroportu zaila da, iristeko. Gainera gaur, nola esango genuke ba, aterrezatzeko bide zaiena daukagu, nire akidanez, ze pista bakarra dauka, 0-8 norabidea edo bestea 2-6 norabidea. Eta bueno, 2-6a pixka errezagoa da, 0-8a zailagoa da, eta guri uste gaur 0-8a tokatzen zaigula. Eta, beno, ikusiko dugu nola juten dan. Egaldeu iniz ez daukat eginda, ez daukat 0-8 ez nago aterezatuta olako egazkin handi batekin inoiz. Eta, ea, nola juten dan. Portzerto, maletana egin dute? Eman egin diot, baina kaso egiten nahi da? Bai, hemen dago, hemen dago. Maleta sartu dituzte. Eta, bueno, gaur berezitasun bat, zuek ez dezut ikusiko, ni nabaritukoet, eta da, bueno, fly-by-wire modakin nabil, 328akin, eta, bueno, ikusten dezuten bezala, hemen, bueno, kamera justen kentzen da, baina hemen, xaguak ikusi lezketzute, hau, jarri dute, web horri batean nahi batzu bili, edo, kasu honetan tablet batean, nik, bueno, erakuste izutet, tabletean, hor, pantailan ikusten zuten hori, ni dauket tabletean. Hortaz, kontrolatzen dut hori tabletetik, orduan, gero kamera hau jarriko dut, eta ni tabletetik egiten juten naizen bitartean, ze askoz komodoa da xaguak initen jaurta baino, eskuak initea, eta pixat errealista gaua, zen daitegela. Bueno, zuek ikusiko zuten, ni nola amendik gauza modifikatzen nahi naizen bitartean, tabletetik zuek hor ikuste zuten, gauzak aldatzen nahi digala. Eta, bueno, betiko prozedimentuak naziko gea, bateria pizten ditugu, emergentzitako argiak armatu, ez erretzekoa piztu, navigazioko argia, eta, oain eskatuko dugu lurreko gertuatuko beha bain. Bueno, buen lineakin ingo dugu egan, ez nakin ze kompainiakin egin, eta bueno, buen linea aukeratuet, eta aspaldian ez negon da egaldirik egin da, eta hain behar diten gauza bat hori horrela, eta gola, vale. Eta, zein behar duen, bueno, vale, ja suposatzen da, ja, daukaula external powerra, pizten deu, adirrak jartzen ditugu alineatzen, eta full supply, eta hortaz konfigurazioa joan behar dugu. Konfiguratzen hasi aurretik nahi zuet erakutsi gaurko egaldia nola izango da. Navigraf jartzen dugu, eta nik ireki horret. Navigraf, amen. Vale. Hortaz, gure galdi hemen izango da, Bilbotik aterako gea, eta Innsbruckera jongo gea. Alpeen erdian. Bueno, erdian ez, baina bihotzean bai. Vale, jainen rut jarriko dugu, eta egunekoa. Hortaz, atera berdeu Bilbotik, San Sebastian 2B, Donosti gainetik pasako gera, bueno, Donosti, hobeto esateko Hondarribiko aeroportu gainetik pasako gea,
Eta hortik ja, ba bueno, bidea hartuko deu. Eta pum, jungo gera. Bueno, bale, zaten zen, zeatik gehiago ez da kargatzen, aeroportua mentxe daulako. Eta ero gauzara. Eta gero hemen, jarriko izuet mapa ikusteko. Ez da antzen baten hainbeste. Gauekoakin, bale. Gesten goazela, sartuko gara alako, bueno, hauen mendia dia. Baiara moduko batea sartuko gara, baiaran etorriko gara gesten altuerara, eta justu kurba hartuko dugu eta aterrizatu ingo dugu. Iritxera usaiagoa da, ze justu kurba baten berdezulako, baiera baten barrutik, naika baiera istuan barrutik zatozelako, eta bueno, gauza zaiagoa dialako. Bezala normalean egiten dana, bestaldera aterrizatzen zeanean, hemen goitik etortzezea, amendik sartzezea, Kufstein ingurutik, eta baiera zabalago baten etortzen zea. Horan hau, 26 errezagoa da, sortzeaino. Gero beste metoda badago, eta da 26-tik etorri, hemen desbiatu, aterrizatu gabe, desbiatzen zea ezkerrera pixkat, eta hemen buelta eman, eta aterrizatu. Hori da, Circle and Land uste zen nahula, hotzeiten dala, deitzen dala. Eta hori maniobra bastante zaila da, zegazkina handia da dauntokian bira emateko, eta bueno, egin da diteke, egiten da bizitza real, baitare, baina bueno, naiz jungo gauzain zaila egitera, zera, agian ez nuke asmatuko, bueno, asmatu o zaila egingo zitzaiteke. Ba bueno, jarreko ditugu txartak, gordeta, bueno, aeroportuan ez dut behar, Bilboko aeroportuan txarta ondo zautzen dut, baina, esan zehazten bi bertetzen geha. Bat R, esan zehazten bi B. Gure ertera hau da, aeroportu gertetzen geha, puntu honetara lukepea etortzen geha, kurba bartzen deu, eta listo. Kurba honetan maximoki 210, korapiloko abiaura izan behar deu, mantenduko bi kurba hauetan 210 maximo, eta ero ja azeleratzen hasiko gara. Eta... Bale, lukepen egon bergea 3200 oinetik gora. Hau izango da, pentsatzet justu hemen, gero ezkerrera egiten deunean, hemen oiz mendia ongo dala, oiz mendia edo, bueno, mendikate hori, eolikoak eta daudena. Eta, bueno, ezkerrera ingo deu, justu uste puntu hau eskuinera abiatzen dana Gernika parean dala, geizkiz banao. Baina, bueno, bai, beira, Gernika hemen azaltzen da, Gernika parean eskuinera hasiko gea kurba hartzen, eta horti Donostira. Hauen behar nun, atxikitu da laga, eta Lowin iritsi berdeu. Estarra da, Made bat be, Made bat be. Gero horiek ikusiko ditugu, egangoa zenean aztertuko ditugu, aterrizatzeko prozesua nola da. Approacha R Navigation Z runway 08, eta bueno, Lowin ez dut behar aeroportuan. Bueno, bai, berdet, ze parkina zaten behiat ez tokitan jarri. Baina ez da azaltzen ze parkinetan da. Parkinean... Ez da... Bale, ba... Bueno, utzingoet, lotu ingoet, baina segurazki ez dugu erabiliko. Bale, bartaz, transizio altuera 6.000 hori gogoratu erden momentuz. Eta... Jolazera itzultzen geha. Ingoitutena argiak pixka gehiago jarri. Eta beharra iristen gehan justu egun sentian. Eguzkia sartzen nahi danean austerara, pentsatu Laura dia, aruntzagoaz, iristeko nik kalkulatzen 6 inguruan izan daitekela, eta karo, argian egunargiaren kontrako norantzan zoaz, beraz iluntzen azkarrago iluntuko da,
Beraz, bueno, zuei jartzi zuet pantalla hau, nik zeatik, tabletetik egingoet. Eta, bueno, juten gera da. Atzu, hauk menu, init, data askatzen dugu, vale, lab lowi, eman digute, perfecto, Greenwich Time, bueno, guretzat laurak eta bidia, baina Greenwich Time hora zulu baita ere deintzen dana arratzaldeko 2:02. Hemen, request askatzen dugu, vale, fly level 38, bueno, 380 barkatu, listo, IRS-ak referentzian alineatzeko eskatuko ditugu, kaso egiten ditan, vale, konfirmatuta, vale, ba, fly plana jarri berdeu, Bilbotik abiatzen geha, departure, eta 12 esan dugu, eta gezkiz banao, San Sebastian ezatet, Donosti baki badala. Baina, bueno, hauetan SSN ibiltzea, Sierra November, gure esan Sierra November, BB, ez da? Bai. Vale, ba, Sierra November, BB, listo, sartzen deu, behitzen deu diskontinuitateik badagon, bai. Hori garbituko deu, ja, vale. Eta aterrizatzeko arraibala ematen dio, aukeratzen deu RNAP 08 Zulu. Eta hemen aukeratzen deu, gurea zan, segundutxoa. Iritsiera zan, Madep bat B. Bai. Madep bat bravo. Hortaz gesten geha, epa. Hemen, Madep bat bravo aukeratzen dugu. Daukau biasa aukeratzea, uste eta aukeratu detela, bai, elmemetik, elmeme, kaso, graziaitet, elmem, eta, listo, insert ematen dio, vale, segitzen dugu behitzen diskontinuitateik baldagon, ez, ba, listo, hola dago, ondo dago, guztia ondo, hortaz, Bilboko lurrakin kontaktatzen dugu, clearance eskatzen dugu egaldia IFR egiteko. Teorian gaur egun bidaia oso eguraldi ona izan beharko genuke, ez daki lainorik egongo da antzean. Innsbrucken lainorik egongo dan, uste ez eguraldi ona daula han, beraz mendi elurtuak ikusiko ditugu, teorian. Takeoff runway 12 climb and maintain 13,000 feet. Departure on 118.275 Vale, squawk 5224. jungo geha hemen hau jartzen, eguraldia jakin dezagun. Bildurra emateit, teorian haizea mantentzen bada 8 pistatik aterrizatuko ginateke. Baino posible da, haizea aldatzen bada, eta holako tokitan da askotan, iluntzean, euskia sartzen airean, askotan haizean norabidea aldatu egiten da, eta igual zein berrizaten da. Aterrizatzeko pista aldatu berrizatea eta beste prozedura jarraitu berrizatea, baina bueno, momentuz horrela egingo dugu. Ale, zeaite jau, kenduta zeon. Bale, 13.000 aukeratu dugu, Bale, hortaz egingo deuna da. Bueno, ja martxan jartzen jongo geha apua. Bikona pizten deu. Eta erregaian pompak pizten ditugu. Bale, gauze bat nahi dut behitu. Fly plana jartzen dut. Vale. Pixka jarri goiet. Eza gehiago, rango gehiago. Vale, ondo dago, errena da, vale.
Bale, hortaz. Gertatzen dira ark, modura, flyplan. Eta egin behar duguna da. Bale, performance betetzen joan behar dugu. Bilboko aeroportua ez da oso luzea, beraz bi up uan jartzen dugu, flapsa bia eta trimmera hau pitch trimma batera jarriko deula, bat up gora, hau da. Transizio altura 6.000, bale, flex temperatura jarriko dugu 58. Eta egingo duguna da, UE bat, 121 gomendatzen di, kalkulatzen dut hegazkinak, eta UE bi, 106, listo. Ba, listo, guzti hau prest dao. Bale, ba, flyplanera itzultzen gera. Eta, ahaztu zait. Arrantzizua, bueno, kamioi deitu dezakeiokegu, baina kristoa da luzea. Erregaia behar deuna egaldi hau egiteko, dia 14.600 libra, beraz, agian ustu egin behar du. Bale, 4 minutu tardatuko ditu zaiten. Erregaia kentzen nahi zait. Ze berez gehiagokin agertzen dira eta normalean hau ez da gertatzen, normalean. Kentzea erregaia raro izaten da. Ba, bueno, ez dakit, bai, vale, blibina behitu berdet, ja, pentsatzet auxiliary power unitetik gaudela konektatuta, beraz, external powera deskonektatzen dut, eskatuko ja, kamioi aldeiteko, kamioia hau zea izaten da. Halako ibilgailu bat, pick-up bat, kasu honetan, eta atzean ematen du generagailu elektriko bat. Honek erregaia izango du, erregaia gastatzen du, eta elektrizitatea sortzen du, honen hegazkinean sistema guztia alimentatzeko. Hasieran hori behar duzu, hegazkina martxan jartzeko. Gero guk hemen turbina bat egoten da, turbina hori jarri dugu martxan, apua, eta honek egiten duena da, txiki bat izaten da, turbina honen lan bakarra da elektrizitatea sortzea. Elektrizitatea sortzea, honek ez dizu hegazkina impulsatzen eta horrelako zer ez. Erabiltzen da soilik hegazkinaren sistemak zeiteko, martxan jartzeko. Gero, motorra pizten ditugunean, hau ere itzali egiten da, ze motorrak beraiek sortzen duten nahiko energia hegazkinaren sistema guztia martxan izan. Bale, barrura itzultzen geha, erregaia ustearena nola di joan. 3 minutu. Bale, betzatzet hau, ez dakit, hau minutua dian. Orduan, 2 ordu eta 23 minutu izan daiteke, egaldia. Auskalo. Bale, bertaz, blida kentzen dugu. Itxoinen behar dugu, erregaiana amaitu arte. Baina, bitartez... Hau jarriko dugu 210. Naiz eta askotan ez duen gordetzen, baina, bazpare. Bale. Eta gauza gaitu behar du. Manager jartzen dugu. Presioa, jode. Agaztu zaita, bitartu zaitekoa. 1003 milibare daude. Vale, eta...
3.000ko igora. Hala, hondik refueling nahi da, fijatzen azate. Refueling. Hondik erregaia ateratzen nahi da, bitartez aprotxatzen dut. Kaza hause, irekita tragotxo bat emateko. Eta, bueno, behin amaitzen dunean refuelinga, atzera bultzatzeko emango jau, eta motora pizten hasiko gara, eta ja pistara abiatuko gara. Pepa. Vale, refuelinga amaitu du. Vale, eskatuko dugu. Atzera botatzeko, start pushback. Cockpit to ground. This is ground. Stand by. Kanpotik kamera jarri. Honek egingo diguna kateatzen egiten du eta hegazkinean muturra altxatu egiten du. Uste guztia daukauten toki. Okay, sir. The bypass pin is installed. All doors and hatches closed and all ground equipment is removed. The parking brakes are set. You may lift. Parking brakes set. Igoingo dugu Lifting hegazkinean. aircraft. Standing by for pushback. Listo. Orain eskatuko jo. Reverse. Cockpit to ground. Go ahead. We are cleared for start and push. Parking brakes set. Okay, cleared for push start. Please release parking brake. Vale, parking brakea kentzen dugu. Parking brakea da azken Commencing finean. pushback. You Ulertzeko can start the eskufrenua. engines in sequence. Autoan It will start in the sequence. analogia inez gero. Vale, motora martxan jartzera gaz. Lehenengo bigarrena. Nola baitan zen? Vale, ez nahiz gogoratzen kamara gehiagirik lahatzeko zegoeko izan. Zuta eskuineko motorra. Ezkarrekoa ikusten du, baina gazkinean zatu eskubiko motorra martxan jartzen nahi gara. Kakakakazara. Euskatu naiz, area jun berdeu despegatzeko. Normalean ohituta nago, beti itsasora iparraldera despegatzea, 30ean, ze ia gehietan naizea iparraldetik jotzen dulako. Claro, orain gaur ego izabeko. Baina, hegazkinen badago? Bai, norbait da hor. Agian onlineko norbait izan daiteke. Ikusi gara. Aurrera eta ezkerrera pixanak. Vale, bigarren motorra. Lehenengo motorra pizten dugu. Listo. Pushback amaitu da. Pushback completed. Please set your parking brake. Komunikazioak kopilotuei jarriko izkogu,
Ze guztian ibiltzea, kristun ligoa izaten dut, bale. Please set Parking parking brake brakes. set. Parking brake set. Lowering aircraft. Bale? Ja, jetxe egiten dugu. Beira, Ground. avionetan Startup is izan complete. batenak. You may disconnect. Hori zeurazki onlinean Start. Clear to ibiliko da. disconnect. See you at the side. Have a good flight. Holding position waiting for the visual. Thank you and goodbye. Bado. Bale, listo, eta... Bueno, aldein arte zaion berdeu. Bueno, bitartez badago gauzak egiteko, flatpak bian esan deu, hau batera, hau kateatu, TCA eza martxan jartzen deu, hau all jartzen deu, hau automatikoan, radarra batera, nahiz eta guraldi ez da neongo, taxiko argia pizten deu, bale, listo, motorra piztuta, apua itzaltzen deu, normalera voltatzen da, eta, bale, taxi eskatu behar deu, Bilbao Hori ground fueling aktibatzen dut, 316 with Kilo ready to kopilotuak taxi eman IFR. ditzadala Following 316 komunikazioak. taxi to and hold short of runway 12 by taxiway Bravo Alpha. Contact tower on 118.5 when ready. Bilbao ground, Buttling Tree 16 with Kilo ready to taxi IFR. Hegazkina, oantxe despegatu duen. Following 316 taxi to and hold short of runway 12 by taxiway Bravo Alpha. Contact tower on 118.5 Justu when ready. markoan parean. Bilbao ground, Buttling Ondabi. 316 with Kilo ready to taxi IFR. Following 316 taxi Era to una and torre. hold short of runway 12 by taxiway Bravo Alpha. Contact tower on 118.5 when ready. Zatik ezaten di berriz, berdin. Taxi to and hold short runway 12 using Bueno, taxiway berriz. Bravo Aiatzen Alpha. gago. Buttling 316. Vale, listo. Autobreika maximum jarri. Take-off konfigurazioa. Hongo geha ja esaten bidaiariei zintorea jantzi ditzatela, garrantzitsua data. Bueno, avioneta horrez egiten du hor. Vale, badagoaz. Tu. Inorrez data. Hortik inorrez. Ezkerra hau eta marretik, ezkerra junda hau eta mar pistara juten zea, eskuinetik, amabira. Pista berdina da, baina norantza bat edo beste norantza. Hemen dator, leheno despegatu du. Despegatu indua, aterriz ego zain. Buelta ateman eta aterrizatu. Avioneta bat, ez? Diamonda da? Ze uno onlineko tipoa da, la. Gu zela da bien, pertsona reala dela. Ez dela trafiko simulatua. Vale, ba... Pitxat askargoa zen. Konfiguratu dut flexaz. Bai. Flexak egiten duna da. Hegazkin hau despegatzeko
bi modu dauzkatela esan dezakegu. Bat, topera jartzea motorrak, baina, karo, hori erabiltzen da batik bat. Pista oso motza edo da ontokitan, berdezunean potentzi guztia golpera amatea abiaura hartuta zeiteko, desperatzeko. Edo beste modua da flexa. Flexa zeiten du motorra potentzia limitatzeo, ez dakit zenbatera da, 185 edo. Maximan 185 oro. Honekin ze lortzen duzu? Bueno, honekin lortzen duzuna da, hegazkinean motorrak urte gehiago irauten bilezak. Pixka pista gehiago adin maukazu, baina orduan flexa erabiltzen duzu. Bilbokoa ez da luzeetakoa, baina bueno, nahikoa da flexa erabiltzeko, beraz. Bale, argia pizten ditugu. Eta astroskopikoa automatikoan jarriko. Cleared for takeoff runway 12. Cleared for takeoff runway 12, Whittling Tree 16. Kabina jau Flight attendants, please prepare for takeoff. Constraintak jartzen ditugu mapan. Amarra, hau hogeira. Da listo. Checklist kompleta, azken finean hau jarreta da, berdean dago. Ego urdinik ez da agertzen da. Frenuak kendu. Bilbao Tower KLM 168-714 miles northwest inbound ILS Yankee runway Eta abiatzen area, abatu izan. KLM 1687 Bilbao Tower. Altimeter tree 0.21 wind 170 at 7. Cleared ILS Yankee runway 12 approach. Vale. KLM, Cleared ILS Yankee runway 12 approach. ez dakit, Danimarkakoa edo Suediarra, baina bentsat, nordiko zea bat dana. Hegazkin bat ontxe dator, aterrezatzea gu despegatzera bazen pista. Orain gerturatzen nahiko da, Zan ez eskuinera behitzen badago ez da horre hongo. Minimapan behitzen deunean oantxe, eragutziko izuet eta ikusiko zuten nola hegazkin bat etorrikoa. Hori zea da, bizitza realeko hegazkina, baina hemen iak manejatzen du. Oda ordenaioa manejatzen du. Vale, frenoa jartzen du, zaldu batean. Zuei erakusteko hegazkin horrena. Pesa tardatu egiten du, lehioan minimapanak egitzen. Teorian hemen nunbait agertu beharko litzake, behira, hemen dator. Ikusten? Mantxe Bilboko portura sartzen nahi. Bale, gu abiatu iten gara. Guztia ondo zegoenez. Mira, abion eta lehenokoa berriz dator. Vale, flex. Vale, bagoaz. Vale, P1 eta rotate. Vale, vamos. Vale, positive line, grupillo gora. Larota más jarko biura. 118.275 for Whittling Tree 16. Madrid Center Whittling Tree 16 is passing 1,000 gertua jarkoet, feet, eskuz climbing kontrolatzen 13,000 baitet. feet. Pixkat aldura, pixkat hartu arte gustatzen zait. Hasi naiz eskuz manejatzen, hegazkina. Egin berdetena da, puntu hau, justu egotea bi berde, bi marra berde horien artean egotea. Horren egin berdet. Bi berde horiek gidatzen haute lateralki eta vertikalki. Momentu zola ondo guaz. Nola bertatzen nahi da. Behan bezama dago. Era, zelaia. Atletik ezalean baina esate. Zana zautuko zuten.
bueno, apotota hemen lokiola. Eta orain ezkerrera hartuko deu, Gernika aldera, eta Gernika gainetik pasatuko, ja? Bueno, Gernika gainetik ez dira pasatuko, baina, justu Gernika sarreran eskuinera hartuko deu, ja Donostira bidea. Eta baina aldatuko ja lineak, batipa linea vertikala ezkerrera jongo zait, badoa, eta nikin betena da, egazkina biratu. Vale, flapak digo iten ditut, abiaura 210 igoko deu. 210-etik ezin gira pasatu, azken bilan airean ere, nola zango denuko. Bizitza realan bezala, zea daude. Bueno, momentuz baten dut. Abiaura limitea daude, eta respetatu behar dian. Gernika eta Urdaibai, bueno, Gernika guztia baino da, Gernika gainean dago dut. Bale, ja piloto automatikoa martxan jartzen dut. Hegazkinaren sistema bakarrik doaz. Limitan ditzen dut hau. Piskatan ditzen dut. Eta bale, guztiz ondo doa hegazkina. Eskatuko eta altuera egoera. Madrid Center, Bowling Tree 16. Request flight level 250. Zelatetan lagan dago. Bowling Tree 16 climb and maintain 13,000 feet. Expect flight level 250. Astrostupikoa ez. Climb and maintain 13,000 feet. Expect flight level 250. Bowling Tree 16. Flapsak guztiz kendu. Eta presio barometrikoa ez da barrera. Fondotik, pum, eta holako getzen baitu zuten, kalean petan. Bai, hemen, arraro jarretan. Hau ez da ondo, simulaioak ez dauka ondo egin da. Irtera hau, ze fijatu nabigraf jartzen izu, Hemen gainean, Gernika gainean buelta hartu hor genuen, baina aurrera doa. Eta egiten duena simulaioan, hemen buelta hartu eta eroz Donostira jo. Kurioso. Vale. 19.000 egotzeko zandu. Vale, kurba hartzen deunean ja. Emango jo ja abiadura irazten jongo gaitezen. Abiatuko gara. Vale. Hemen egintzen du seira galdera iritsiko ginatekeela. Hori da oso motel guazelako hendik, abia hori handitzen dutena hori jetxikoa. Bueno, hemen seira egintzen du, bizitzarraleko gure zazpira izango litzatezkena, baina ez gure seira galdera iritsiko. Kurba hartzen dira. Going to 123.75 Air France 1577. Kurba hartu eta abia hori azkartuko eta zinturoiak
kendu ahal izatea baimenduko, Beira, hau da. Gernika, hemendik abiatu geha, Bilbo atzea. Bale, bi aurra emateo ja azeleratu zagla, match 0.7 edo 0.8 zerbait eraino. Following tree 16 climb and maintain flight level 250. Igotzen jarretzen. Climb and maintain flight level 250 following tree 16. Eskatuko dugu baita ere. Eta oz bani bada, eta ota mezortzira igor bada, beste 10.000. Madrid Center following tree 16. Eta hauen dagoan beste 3.000 eskatu erreketut. Following tree 16. Sistema hau mejoratu erraukate zer. Kantitateka askatzen jarrautea, haitzatea ikusten. Climb and maintain flight level 250. Expect flight level 350 following tree Ez gaur 16. justu tableta hain ez zintzen zuzenekoa, bestetan zuzenekoa kontrolatzeko biltzen dut. Baina gaur zeharantzat moldatu ernez, zerbait asmatu ernez. Hau Durangaldeko baiara izango da. Hau Urkiola. Mendikatea. Atzekaldekoa izangoa Boto, pentsatzen, Boto. Gorbea izango dela pentsatzen, hau. Bai, hemen Gasteiz dago, bai, hau Gorbea da. Hau Urkiola. Hemen biratzen egia. Bueno, Donosti ikuste zute, hemen beha. Eta behira nola jetxia, leheno ia M800 zan, eta hoen ia M700 da, abiaduratik. Honek kalkulatzen digu ze denboratan, ze ordutan iritsiko den. Orain iritsiko inateke, UTC dala, Universal Time da, Universal Time. Joder. UTC hori sartzen. Universal Time Coordinator beritxuko inateke, horiak Greenwicheko ordua edo Hora Zulu pelikulatan igual entzungo zenuten, ez? Militarretan bat ibiltzen asko. Noseke Hora Zulu da Greenwich ordua. Azken finean gauza munduan zeharrein berdianak, hegaldiak adibidez, operazio militarrak eta ezintzea ibili Washingtoneko atzaiko zazpirak eta Afganistaneko goizeko iturak. Horrenla ezintzea ibili. Orduan egiten dana da, zona bat aukeratzen da eta ordu guztia gara ematen dira. Eta bueno, ohitura da Hora Zulu ibiltzea, Greenwichekoa. Eta listo. Da hori irabiltzen. Zatik digutzeko, ez? Eta esan hiru gehiago eskatu hori izkera, boten sortzen. Hiruenda laro bera. Request flight level Hortaz, 380. hau bat, bi, eta Following tree 16 climb and maintain flight level 310. Expect flight level 380. bueno, Pirineoak ikusten dira Climb and fondo. maintain flight level 310. Expect flight level 380 following 316. Justu Ondaberriko aeroportua hemen, hor kurba hartuko dugu, Donosti behean. Ni hemen izan, espeitik. Zarauz, Getari, Zumaya, Lasarte eta hau da, hemen hipodromoa. Following 316 contact
hemen barriak, zean, izango, Real Unionen estadioa, hau Donibane Garazi, hau Biarritz, horratzean Baiona, jarriko dut, 28 eta esan, igotzen gertuatzen nahi gehala, esango digu eta aldaketarik egin berrik ez dago. Hortaz, egin behar nuen zan, musika pixe jarriko dugu, baina ez dut komertziala jarriko, zegero bideo bat YouTuberan atiko, eta bestela deskofono padra izaten da erreklamazio guztiakin. Normalean ez dizute zer egiten abestia. Baino, akaso tonton bat tokatu lehizke zeiti zuten. Adibidez, hegaldi transatlantikoa inunean, Londresti Heathrowtik New Yorkeko JFK aeroportura, bideo batzuk ikusi ginu zen zuzenekoan, 7 orduko hegaldia gozan. YouTubeko bideo batzuk ikusi ginu zen eta tipo batek reklamazioa sartu zen, kanalan jabeak. Eta esplikatu nion, nik ez nitula bideo monetizatzen, entretenimentu gisa zala, ez niola nahi bideo lapurtzea, simpleki ikusten nahi nintzela, eta jendea irakusten bere kanala ze gauza guapoite zituen, eta zea, ez zian kasurik egin eta reklamazio mantendu zen. Eta bideo horratu inber izan, horreatik. Tipoa ez zula reklamazioa kentzen. Bale, hortaz. Uste tamen aukala, Twitchek aplikazioa daukata, musika soundtrack. Bale. Gertatzen dana da, instalatuta naukala, zean aurretik. Ordenagar formatatu aurretik. Zean ibili ginean Zelanda berrean ibili ginean jaz euken jarretan eta nahiko ondo zeon dena oso altura egotea. Vale, era Pirineoak eskuinean. Bagoaz. Itxura hauka eguralde hona dagoela. Aberrekintzen du. Bueno, orain momentuan Innsbrucken 1008 milibare daude, beraz seguraldi hona enpetzatzen dut. Zer 1023 da, ez? Eguraldi honana, prezioa. Hortaz, 1008ekin. Prezio gehiago gintzen eguraldi txan. Jo, nien ez goratzen. Bueno, haizea berdin jarraitzen du. Eta temperatura posta bat. Vale. Salturatan guaz. Fly level automaseira.
non gauden. 100 kilometroko playa, landak dira horiek. Hau jarriko kamera zata gutxe egon zuten dut estampa. Eta bueno, urteko azken hau zuzeneka, 2008. Ez dizuet, bueno, arran kasualitatez Twitchen nebilen. Eta bueno, nire kanalea sartu nintzen zerbait. Aldaketan batein behar nulako, aldaketan bat, modifikatzea zerbait nintzen. Eta harritu nindun, zeipintzin, bueno, ia afiliatua naiztela. Zipintze, afiliatua izateko baldintza bete behar dituzu. 50 jarraitzaile izatea, 155 jarraitzaile dauzka. Hemendik guztioi eskarra ematen nahi zuten. 155. Nire bezalako kanal batentzat, agian joku oso mainstreama edo oso modan errez ikustekoak ez ditut egiten. Aki, Flight Simulator bat ez dut molaz bat. Oso komuna eta jende asko ikusten duna, beraz, 155 izatea ondo dago. Ipintzeu, transmite 8 horas al mes, bueno, azkeneko hilabetean 20,6 ordu ditut. Gero, transmite 7 días al mes, 4 daukat, baina, bueno, garkoakin 5, baina, bueno, neko da hil bat hartzea hori betetzeko. Eta, bueno, kameria espectadores biko baina, bat. Eta 3 behar da, beraz, xati gotzea da. Baina, bueno, ala ere zeit importa, afiliatua jartzen maiate, ez dakit suskripzioan eta nola bijoan, zerritzen dit, jarraitzeko berran izan. Suskripzioan eta ez dut aktibatuko, ez dakit derrigortuta nahon aktibatzera edo ez dakit. Betxe suskripzioan ez den naiz, geizkiz banagoz, diru hori kobratzeko autonomo bezala eman behar duzu alta, eta nire kasuan suskripziotatik iraziko nuke dirua gehiago autonomo bezala ordaindu beharko nuke. Eta gaina, gehiago konpentsatuko izateke diruaren rollo burokratikoan sartu autonomo eta egiteko, eta nahi burokrazia nazka ematen dit. Orduan, ez nahi rollo horietan sartzea. Eta afiliatu egiten ez da, gehienez, emotikono batzuk izango ditutela Twitchen kanalean. Ofizialki, baino, bueno, nik ez dakit. Horrek egerezido, ni normal segituko, beti bezala transmititzen, eta gertatzen dana gertatu da hile. Bentsat, dirua ez dena irazitu txetik izan detena, rollo asko eskatzen dulako, zeara. Gestioak eta burokrazia eta autonomo bezala alta ematea. Paso. Nik hau hartuko afizio bezala daukat, eta beste daukat. Ideiari gamendik zeitu. Dirua irabazten jartu. Eta, beno, egin beharko nukena da, jarri, plugina, hemen nire gainean txata agertu dadin. Streamlabsekin ustetik. Haukat Streamlabseko kontua.
Chatbox. Diseinu batzu daude oso xurmanoak. Marko gabe zuen da? Bale. Izango da horrela. Izango da nabigatzailea. Txapa. Ondo jazten. Bale, baina hori ikusten zuten. Gero suskripzioanak eta daude. Jarko dut. Vale, ondo da, bai. Aixo egin dut, kaixo nahi dut. Emotikonoa da berra hartzen dira. Pikatxoa dira. Eta better tipikoa funtzionatu dut. Alien, please. Yes, gauza bat aukeratu behar dut horri aldean. Eta zen teoria, jartzen den Alien Please. Hori, ikusten dut. Vale. Ba, bueno, zuek txatean hau ikusten agaitu zute, emotikono berezi hauek. Instalatu hor dezutena da, estentzio bat. Komendatzi zutet, ze Twitcheko kanal askok ibiltzen duteta. Jarriko izuet estenka. Bueno, Chromeko estentzio bat bezala jartzen zuen, beste nabigatzaile bat zutarako ere badago. Beraz, aurkitu, beste nabigatzaile bat bali mankoa zuten. Erlatze hortan bau. Better, zea izena du. BTTV, Better Twitch TV.
Eta ondo, emotikono bastante euska. Zaita hartzen kanaleko. Ona adibidez, ez da. Pepe. Jarriko azkena. Hor bako, batzua du. Uste bat daula beste estentzioa jarrik laizkezuna jakiteko kanal bakoitzen zein dauden aktibatuta. Azken finean honek egiten duna da, zuk tekstua idazten duzu, emotikono hau bidaltzeko, adibidez. Azken abialdu etenana da. Txatean agertzen da, baina. Izan litzakena asterisko PPD, bueno, asterisko hori gabe, PP eta gero D maiuskula, horrela idazten bazu, estentzioa daukaten antza emotikono bezala agertzen. Gomendigarria da, kanal askotan igual konturatuta dago zinaten, zerbait gertatzen zanean, jendeak idazteula Moncas edo Omega Lul edo Pepe Lau o Pepe Hans edo horrelakoa edo Kek W tipikoa. Nik streaming asko ikustitutu ingelesez eta komunitate horietan da. Eta bueno, espainoletan ere bai, eta euskaldunetan ez da inok aktibatuta dauzka, nire kanalean bai bintzat. Eta ero, daukau, zea berezia. Jartzen bat zute, Prod, Prodigin, Prod, P-R-O-D, eta ero E maiuskula, emotikono personalizatu daukau. Nire logotipoko txerri hawaiian bada. Ba, bueno, horrela, a ver, ordua hartzako bostak pintzen du, bale. Bizitzara aleko seiretan eritxiko gehan gutxi gara. Bordeaux Center, Whittling Tree 16, flight level tree 80. Rolling 316 Bordeaux Center, continue to fix this plan. Nire izena osorik ez da hartzen. Konfiguratu eta... OBS-ean getzean tamaino konkretoak. Bordeaux Center on 121.25. Good day. Ryanair 8976. Ez da hori ondo... Nola egin. Behiratu hartzatu, urrengoako hori konponduko dut. Offline probak egin ditzazket beraz, online. Bale, bidaia pixat ikusiko dugu, niru zen. Gutxi.
dute ez? Bilbotik atera gea. Bilbo eta orain hemen. Denbora gehiena, bati bat abiatu eta igotzen tarretzazu. Gero traitu hau... Ezagun nuke ja eren bat egin deula. Ez eta igual distantzian ez eman eren bat egin deula. Egin dugu, denboraz gintzen. Bueno, Leicester Limosezea bitxiko geha. Bueno, hortik Dijon norabidean abiatu, baina lehenagotik desbiatu, eta hortik Suitzara. Zurich gainetik pasatuko geha. Neuchâtel gainetik, Neuchâtelen ez da gaztelua edo hori Alemanian. Bueno, bentsat Zurich gainetik pasatuko geha. Gehiago. Hemen Austriara sartuko geha. Innsbruck ametxe. Bale, hortaz, iritsiera. Hau zer da? Made. Bale, Made bera iristen geanean 13.000 gainetik egon berria. Komenigarra izaten da 13.000 neotea. Agian 14.000. Elmen... Vale. Pero el memene 13.000 gainetik egon. Pero hemen dago ez, perfila, bueno, hau da, perfil horizontala, maparen terrenoaren gainean inberdeuna. Por zertu, utzi biratzen, lokalizabra endamaika puntu bat. Vale. Hori erakutzeko izuet. Hemen dago, lehenengo erakustez. Hau, endamaika puntu bat OEV, lokalizadoreana. Jarriko. Hola zabain. Eta erakuste izuet. Hori... Pantalla honetan, dala... RadNav sakatzen diot. Radio Navigation. Eta bi orduan jarriko duguna da, gero, izan dugu OEV barra ondamaika puntu bat izan izka ondamaika puntu bat entry out of range. Vale. Igual. Formatero. Garbitu iten deu. OEV. Hau ILS-ana izaten da, baina ez formatero bala. VOR-an sartzen dugu. VOR izan nahi du very high frequency orientation radio. Bueno, dena alakoa. Bale, juten geha navigraf deitzen. Hortaz, hau da perfil horizontala deitzen dena, lurraren gainean inberduzuna.
Eta hau da perfil vertikala. Hortaz, hemen 13.000 egon bergea. Whisky India 7-4 orduntxe abiatu bergea bera 3,6 graduko jetxierarekin. Hori konfiguratu ezaket. Eta hortik bera, denbora zen 3,6koakin. Eta poliki, pipi, jesten jungo gea. Eta aterrizatu. DNI. Vale, jolasera itzultzen da. Usted VOR-a. VOR-a hemen agertzen da. Orain, ez dakit iritsiko da nonaino seinalea, entzut ez urruti da hor da. Eta gero honen arabera gidatuko gara. Azkeneko metrotan. Alare gura aldi gauna dengoan ez biztaz. Bueno, biztaz. Ondo jungo gara. Behar bezala jungo gara. Horrek balio izaten du laguntza bat. VOR-a markatzen dizu biztaren horabila. Bueno, ja pixkanak ikustezute horizontean ja gorriska kolore hartzen hasi dela, guzki aleste sartu dalako eta bueno, bauaz pixat oso ondo hona da hegazkin honetan igual flexioa. Hegazkin askok ez daukate. Ez daugarri hori. Kamara beste bat. Bueno, bestaldera. Lainoa dago, Frantzi paraldean. Bueno, paraldean. Oraindik Pariseaz gea iritsi eta... Baina... Zona hori izango da... Tours eta inguru hori. Poitiers, Angers, Orleans, Le Mans, Paris inguruare horren batzen. Beste bizta bat. Uste bizta hau berria zala gehitu diotela modo honetan. Beste lehiatilea batetik ikuste. Egoan nola muitzen dian, Azken finean, imaginatzet, ezin dut guzti ziurtatu. Baina, ingenetzati dakiten pixketik eta imaginatzet egoak flexibleak izatean benefizio bat izan daitekela hegazkina beste dardarra ez izatea. Hau da, dardarra mugimendu hauek turbulentziak edo airearen presioz desberdintasun txikiak eraiten dituzte. Eta hortaz egiten duguna da, imaginatzet ego flexibleak izateak egoek hartzea energia hori. Energia hori. Deformazio energia moduan gordetzea turbulentzia horiena eta nabaritzen ez. Ezin dut guztik esan batz arrela dala, imaginatzet horrela izan daiteke. Piztu ditugu. Beste ezko baita. Presten gara. Eta, bueno, azken finean sortzen dudan hegaldi hauek egiteko dokumentu bat orrialde baten sortzen da, gero honea importatzen duna, hasieran egin degunean, eta, bueno, hau izaten da
hegaldi baten datu guztiak. Pentsatzen gauza asko daudela. Hor di joaztenak joateatik, baina ez diana nola ez dutela piloto guztia irakurriko. Jakin dutela ze puntu dian importantea, gaiek irakurri dituzte, eta bueno, bestea da hor. Beira, ruta hemen agertzen zaigu, ikusi duguna. Hau ez dakit ze izangoan. Zik, UX, weather ez eta normalean, bat hori. Zizai fletxa hori. Ez dakit hori zer da. Hau, haizea ustetala. Haizearen norabidea. Da behira, oin guaz, gutxoerara pare hontan goaz. Inguru hontan uste. Eta haizea atzetik daukau. Fijatu inguru honetan, nola hona haizea. Hona etortzen magea, fijatu, haizeak markatzen digula gora, mapa honetan kokatu fletxa hau, orduan, haizeak atzetik jotzen du. Atzetik jotzen diguztik izan, beste konotazio izan dezaket. Baina, bueno, haizea hau da, flight level 300, hau da, 30.000 oinetako altura. Haizea hau dago flight level 300-ra, 34.000 oinetako alturara, eta hau 18-ra ez 19. Guk hau behitu beharko genuke bat, altura honetan. Profil vertikala jartzen badegu, gurpilak ginen zari, bale. Ba, bueno, Bilbotik abiatu gara, igo. Donosti pasata, bueno, Donostin egon behar ginean gutxi ora bera. Ba, 22.000 inguruan, flight level 0an, 22.000 oineko altueran, izan nuke horrela goazela, jungiala, gutxora era. Hemen TOC, top of climb, ero Bevix, Pibat, eta ero top of descent, hemen daukagu. Ikusten dugu. Top of descent da justu diton pasatu eta zeituan. Horra biatu bergea beraka. Ondo legoke jartzea, ez dakit numaiten jarriko duen baino, jetxiera abiadura zenbateko izan behar du. Optimo izateko. Bale, ba, bueno, hau da. Profil vertikala, ikuste zute, hau terrenuaren altuera dala. Hortaz, Bilbotik abiatu behanean, terrenu pixkat ikusten zan, zeurazki izango zana, zeako mendiak. Urkiolako mendiak. Hauek ez dakiz zen mendi izan daitezken. Eta, bueno, mendik aurreak garbi dago, ez? Ze mendigian, Alpeak. Pirinioak ez dira. Beste mendi batzuk, izan baina. Frantzian izan arreta, baina ez dakit. Bevix pasatu dugu. Eta hegazkinean datuak hau dira. Airbusa 320 neoa, Boeing enpresagoa, modelua ezaktuki hau. Rangoa 3.400 nautiko. Ezan nuke hori dala bider 1,6 egin behar dau, gutxo kilometrotara pasatzeko. Bosmia eta 200 kilometro inguruko rango dauka. Pisu maksimoa pisu maksimoa o karga maksimoa?
ez dakit hau. Hau uste karga maksimoa dela despegean. Bidaiari maksimoa, 174 bidaiari. Motorrak, TFM LIP bata 26, model. MMO, pentsatzet izango ala, kruzeroko alturan damaki una biaura, 0.8 match izango dela. Arbeiratuko da, 0.8 goaz, bai, izalezke hori. Emto uste dela hegazkinan, guztira pisu maksimoa. Hegazkina gehi erregaia gehi barruan damaki guztia despegean. Zagoratzen nahi dronakin jardunetzanean emtaure agertzen zen. Gehienez 23.721 litro fuel eta karga gehienez 9.215 kilo. Hegazkinen datu batzu. Baina, aktibatuta da? Hemen jartzen badet... lobby... funtzionatuko? Following 316 traffic is 9 o'clock, 4 miles at flight level 39er, 0 generic. Mira. Report them in sight. Hegazkin. France Soleil 335 to contact Marseille Center on 130.85. Good day. Following 316 have the generic in sight. Nola cruzatu dut. Ze hegazkin zen? France Soleil. Hauska. Atera ezaket hegaldi hori, hori bizea da, nola da. Iak manejatutako hegazkina, baina bizitza realako hegazkina. Eta iak manejatzen duna, hegaldi erreala iten jorten da, hau da, hegazkin bat oin datorrela Madrildi Bilbora, eta hegazkin hori jolasean ikusten da. Bai, hau xe. Zeurazki. Bale, hau dijoa Paristik, Orlitik, Tunisiara. Vale. Euska sartzen nahi da. Ba, zeurazki iluntzez iritsiko behar. Pena, zen nahi nuen erakustea mendiak. Ikusteak gau, egunez, lurretan. Baina, bueno. Karo, arazo hori da. Arratzeko lauretan abiatzea da. Bidaia pare bat ordukoa da. Eta... bai, seirak eta esan dezaizu, bai, hemen seiretan justu orduntxe iluntzen nahi da, osea, bai, baina lurraren biraketan norantzkoan aurkazoaz, hortaz lehenago iluntzuko duan. Hemengo seiretan, agianan, iluntzeko 8 dira, orduan. Por txerto, aztu zen. Bidaiare gisa, joa. Zinturoia jantzita oraindik. Mendi hauek izango zian. Lehen operafilan ez nakien azentzian. Hendik, pentsatzen. Dudak mendi hori zein dira.
Zoi ja Alpeak dira, ze... Bai, Alpeen hasiera izan behar dute. Ze Ginebra eta agertu dauka. Mapan ikusten nahi naiz, mira. Hemen goaz, eta Ginebra hemen dago, eta Ginebra Alpean dago. Pasa. Begira beste kamera. Kea nola ikusten den, Kea. Kontraila. Batzun ustez. Txentraila. Da, hau. Gazkinak usten duen. Jendeate pentsatzen du dela kontaminazioa, auto botatzen duten zala kea, edo bera Alpeak. Ez dakit hori izatean Mont Blanc. Pentsatzen dute kea dala, autoek, edo eski harretzen dutenean erregaia botatzen duten kea, ez da pentsatzen dute nola zaun dute. Konspiranoiko pentsatzen dute dela produktu kimikoa jendea kontrolatu daugitzen dut hau gilipoia da. Ez da hor lako zen. Simpleki ura. Ura laino fondo. Azken finean motor hauek egiten dutena da, airea hartzen dute eta turbina batetik pasatzen, turbina bat da motor. Gertatzen dena da, turbina horrek egiten duela da eukitzen duena da hasieran kompresore bi etapa izaten ditu, presio bajukoa eta presio altuko kompresoreak, eta ero errekuntza kamera izaten. Zertatzen da, presioa hainbeste, airea hainbeste presioa handitzen dezunean, ura pasatzen da gas egoeran egotetik likido egoeran egotetik, eta orduan lainoa sortzen. Azken finean, gazkainak atzen usten dituke horiek lainoa da. Laino normala, zara, ura da. Gero, motorran antzetik, kutsa hora usten dela, noski. Ibilgailu erregailun guztiek usten dute kutsa hora. Baina, zeruan ikuste ditugun raia horiek eta soilik ura da. Oda, hegazkinak egiten duna da, hegazkinan motorrak, hain zuzen ere, egiten dituna lainoak sortu. Laino normal. Ura. Lortzen da. Hegazkin bat dijo. Good day. 128.3 for Bubbling Tree 16. Igual atzeko hau Green gara Center, Bubbling Tree 16, flight level tree 80. Bubbling Tree 16, Green Center, continue to Daytona as planned. Ez que motorra napolio da hori da. Pena ez dela ikusten. Jode, jarri bertzuten kamera lehiatia batzuk aurrerago, hartan motoran helize ikusten zula, baina baita ere ezea. Ze beste kamera badago, motoran helize ikusten zula, bueltaka, baina jode, kanpotik da, eta zarata izugarria da. Bai, guzkia. Eta hori altura hontan, jetxitagoan ilunago gotentzea. Eta ez gau ez iritsiko geha, Jetxiera arriskutzua eta iluntza zen da. Bueno, horretarako daude sistema guztiak, ez? Azken finean ez da gauezko aterrizajea zailagoa izaten. Egunezkoa. Pista hauek
navigazioa jarrita daukazunean eta argituta dauden pistetan, bueno, argitu gabeko pistetan gauez izintzea aterrazan, debekatu da gau, beraz. Baina, bueno. Eta, bueno, bidaian amaiera mapan ja gartzen zaigu. Lobby horra gartzen da. Eta, behiratu orde, testu handik duten da. Top of Descenta da, Diton pasatu eta 8.000 nautiko. Diton puntutik hasi berria jesten 13.000ra, mademen eoteko, bez hemen altura beste bat emateita, baina bueno, hori man behar dio, altura hori, eta ez Ditonetik esan dugu. Beira, Ditonmea, 127.000 falta dira, Ditonmera iristeko. Ditonera iristen geanean, beira, 13.000raino. Eta hortik aurrera, ja, prozedimendua jarraitzea, ez? Taulan leheno ikusi ditugunak, taulan, Navigrafen ikusi ditugunak. Egia esan Navigraf, ordainpeko zea bat da, suskripzio bitartez behar den aplikazio bat da, eta datuak, eta zeikizuna. Simulazioa gustatzen bat zaizu hiltzea, bai ala baiko aplikazioa da, ze berez hauek ezin dituzu lortu GPS-en taula hauek horrela, tebaldez dira hau. Europakoak ez bentzat, Amerikakoak igual topatu ditzazketzu, baina. Eta gero, emate izkitzun errezatuzun asko, ez? Ez ari, oso erosoa da, eta garestia ez da, hilean 10 euro da. Baina, gustatzen. Simulazio asko gustatzen bat zaizu, ondo etortzen. Eta sartzen da. Lupeen hasiera. Bueno, a ber, 2008an begira, leheno letu, PMDG enpresak prest daukala ja hegazkin bat ateratzeko, 7.000 boinena. Baino zai dagoela ateratzeko ze Asobo, Flight Simulatorren garatzaileak aldaketa batzuk egin behar dizkiolako SDK-ari. SDK izaten dira herramienta batzuk garatzaileen zateetakoak. Eta, nonbait, oraindik ez dizkio egin eta ez duten nahi hegazkinak kaleratu aldaketa horiek. Aldaketak hobekuntzako dut izan. Eta, baztai. Hegazkin hori oso nivel honeko hegazkina izango da. Eta, baztai. Imaginatzen erosiko dela, ateratzen. Ikusi harko eza preziotan ateratzen den baita ere. Eta zemozkoa, ez dut hasieratik erosiko, egongo naiz zai, komunitateak zezaten du. Eta gehiago bide handianak, Airbus A220 egiten nahi dira, batzuk Synaptic Studio daiteke izana.
Synaptic seguru da, baina bigarrena ez da. Eta gero... Bueno, Fly-by-Wireen A320 mejoratzen aidia beti ere. Azken gauza guarreana, erakutsi zuten tabletean hau izatea. De puntazoa da. Eta, bueno, nik uste igual jende askori gehien erakartzen daiguna, ez? Fly-by-Wire baitarea idaiten, oraindik ez da ezer publikatu, probatzeko edo, baina airea A380 egiten, Airbus A380. Munduko hegazkinik handiena dala, bidaiarien hegazkinik handiena. Eta ilunpe totalean gauden ez. Eta... ba hori, Airbus A380 munduko hegazkinik handiena, egiten nahi dira. Piskaterak utzi dute, itxura ona dauka, baina bueno, poliki joan behar dute. Ze azken finean hegazkin honena zen, jolasak zakarkien hegazkin bat zen, Airbus A380, eta horren gainean lan egin dute hegazkina hobetzeko, baina 380an kasuan guztia egin behar dute, hegazkina modeluak, kabinaren modelua, botoia, teksturak, gauza asko. Eta, karo, gero instrumentazio guztia, zenbait, imaginatzet kodikoan zenbait aprobetxatuko dutela 380an egindako lanetik, baina bai, kriston lana da, debalde egiten dute, ni donazio bat egin nien, ze irutze zen merezi dutela, egiten duten lanatik, debalde jartzen dute gauzak. Eta gainera bastante transparentea dira gauzak, galdetzen diote komunitateai, neko talde zean. Eta, bueno, ba, piskat zaioten, ez? Egitze eta bez, kodifikaren sobrekarga. Ez que, arrautitzei ze, txartel grafiko ez diko hau nego egunean. Eta, momentu batzutan, zoratuko. Ba, bueno, hola daude gauzak, Flight Simulatoran. Eta, gero baitare ateratzeko adiana, dakit konkorra aidiala egiten, guztia gazkin hori zei ezin babiltzea, ze karo, soinuaren barra hauzten duzu, eta sistema pila dauzka, normalan konkorran 3 edo 4 ibiltzen zian pilotuak, bueno, kapitaina, nioen nahon tokian, alboan juten dana kopilotua ez da deitzen, baizik eta utzitea first officer, oficial de primera, euskaraztak nola zango da. Eta ero egoten zian, ingeniero de vuelo, galdiko ingenieria, egoten zan hemen panel bat egoten zan, eta panel hortatik kontrolatzen. Eta ja konkorrenean navigaziokoa etzan egon gozi, ja ordurako gauzak nahiko moderno negozialako. Garai baten lau egoten zian. Kapitaina, first officera, oficial de primera, hegaldiko ingenieria eta navigaziokoa. Garai haietan navigazio sistemak ez zian hain komplexua gaur epokoak eta orduan gauza zailagoa zian. Ba, bueno, diton ja mapan agertu zaigu, era 5 minutu aurrera ditugu, espero denuna, no? Gero gestiagoan zeurazki galduko ditugu. Following 316, contact Geneva Center, log 125.55. Good day. Going to 125.55, bubbling 316. Geneva Center, bubbling 316. Bueno, ba, ordu erdian gaude aterrizatuta. Behira, inoiz eta bost erdia dira, beraz. Ordu erdian,
ja Innsbrucken egon gara aterrizatzen. Ondo bai joan. Zer, Innsbrucken historiko liga da. Egalde baten Bartzonatik uste zala aterak nintzala, Bartzonatik Innsbruckera. Udazken hontan ez zela izan, udazken hau negu aldean, minatatartekoan, eta, bueno, guralde oso txarri zon, Europa guztian euria horizon, lainotuta, zea. Eta Innsbruckera joan, egin behar dauna ez, baizik eta bestea egitera. Eta bestean jetxierak aproximazioak bere zea dauka, bere lan dauka. Eta gertatu zana izan zen, azken fina horrelako tokietan are gehiago jarraitu behar dezuna da. Graf erakutsi dizuet. Gauza, informazio hauek ez, 13.000-tik gora bertzala, ze... Gano, 12.000 daude igual mendiak. Eta altueran profilare beak ondo markatzen dizula, eta guztia, ze, altuera hoitan bertzala. Zer gertatu zen? Bueno, nik ez niola kasurik egin edo azkarrei jetxin ditzela, edo, bueno, altuera azkarrei galdu nula, edo lainopean zan, etzan zer ikusten mendian artean. Lainoa bakarrik ikusten. Aigoiti bai betik eta bai ikusten. Banioan ni, altura galtzen, eta derrepente entzunun abisua pi, terrain. Eta pentsan, bueno, libratuko naiz, lasai hartzen, igotzeko. Eta horrelakotan, enber izaten dena da, motorra topera jarri eta tira gona. Eta ze gertatu zen, bueno, makale bine nintzala, eta ze gertatu zen, lainoak derrepente lainoan fondotik biziten hasi nitzala gauze bat, eta zala mendian malda. Eta saiatu nitzela orduan motorra tope jarri tiratzen, baina, karo, hegazkina damakin inertzia horrekin ez da hain erreza aldatzea direkzioa, eta jata estampatu nintzala mendian malda. Askotan, istripuak izan da naho, Flight Simulatorren, askotan da tonteria egitetik, edo jolasan bugen batetik. Adioz gogoratzen naiz, Ginebrako aeroportuan, orain konpondu zuten, baina jesten nahi zinela, zugeste zera batekin ez, malda jakin batekin, 3 gradukoa izaten da normalean, eta Ginebran ere dago. 3 gradukun jesten nahi nitzala, justu pistaren motorra, baino lehentxeago, bizitza arrean daude elektrizitateko poste batzu pasatzen. Posteak zeak, txikiak ez, txandikonean, justu amara. Zer gertatzen da, poste hori jolasak egiten duena da aireko irudiak hartu, eta inteligentzia artifizial batek horren arabera ere ikitzen ditu askotan ere ikitzen. Bueno, poste hori bertzana baino altuagoa zagoen sortuta. Zer gertatzen zen, aterrizatzea zoazenean, 3 graduko Siberia bat. 3 graduko maldadun jetxera hortan zoazenean, postea parentze, hola. Gutxiatik, baina bai. Zertatzen zen, gurbia gatera eta zoazen, eta ikusten zenu antena eta zaten zenu, bueno, jarturatu arte etzenun pentsatzen, jo, baina jagartuatzen nahi zena, pentsatzen, ostia, gertu zio, justu pasagana justu. Eta behin izan un azidentea. Istripua hor. Eta gero ja esan, behin eta gehiago ez, jaurrengorako banakin espabilatutan egon da. Baina, bueno, gero soluzionatu zuten, kagada bat zan. Zati zuten, ez da ni behartzan aino beherago nijoala, edo altuago, sistemak jarrita piloto automatikoa gesten zaitun behar dan bidetik parean zegoen, eta
konturatu zian. Gainera, Flight Simulatorren garatzailea Gasobok horren konponketa jarri aurretik komunitateak egin zuen konponketa. Eta, bueno, jarri genuen. Eta, bueno, ikisi genuen. Eta, bueno, Innsbruckenean ikisi genuen. Ondo errespetatzen altuerak eta jetxiera nola esan duke, jetxiera abiaura vertikalak. Eta terrain esaten badu, azkar potentzia eman eta gora hartetzeko. Eta behar bada, boleta emango zu eta berez egingo zu. Behar dan bezala, baina ez arriskatzeko. Eta pentsatu ezazu, jolaz bada, ez da zer gertatzen, egia da. Jolaz bada, simulatzaile bat, eta estanpatze banez, ez da zer gertatzen. Hemen ez da hiltzen, hemen ez dago zerrik, zorionez. Beraz, lasaitasun horrekin daitezke. Baina, askotan hiltzen aizena da Neofly, ekarri izan dut, kanaldera, eta aplikazio bat misioa jartzen izkitzuna. Misioak, zure konpainia bezala daukazu, hegazkin konpainia. Eta, bueno, hegazkin konpainia hortan nijoan da, ezterreatu nintzanean hegazkinak nijoan, hegazkina kostatzen da jolaz beharroan. Airbusa kostatzen dela, eta 12 milioi moneta ez dakit euro dolar gauza izan bat, baina 12 milioi. Ez da bizitza garrerako dirua egin da, bueno, jolaz beharkoa. Eta, karo, bastan patu nintzanean, diru hori guztia. Eta, bueno, orain ibiltzen naiz Neoflyin, zeltasun bat gehiagokin, dana, istrepoa izaten bazu. Bautasun hardcore moduan ibiltzen zeaz. Beste jolaz askotan, Minecraft eta dauden bezala. Ibiltzen bazea, zure partida borratu iten, han ere ala da. Zu konpainia daukezu eta zea, eta zu pilotu bezala istrepo bat izaten maezu, bide da zaude eta amaitu da. Eta partida borratzen zaizu, ezintzea gehiago egin. Flight level 270, following tree 16. Ondo. Deno oso berandu itzen zen, abisatzeko, bera, Tritonen gauden. Aeroferno pixatu nahi da. Esportxe. 3.000 prestatia. Gansaz. Madeben, hemen da hola, egon bergea 13.000. Zabiura, 4.000. 3.000 eta uste hon ondo. Bueno, ya verá. Cintura de fuerza. Perfecto. Se va a coger. Está listo. Vamos. Vale. Humbergea betitzen. Jetxi bitartean. Perfila. Next. Vale. Hortaz, hor modifikatzen joan naiz, zuk ez dizute ikusiko, baina mendik joan naiz datuak hartzen. Vale, 1026. Presioa. Haizea 253. Ostia, aldatu da. Irutze zaide emango igutela zea, Ez aizutet, eguzkia sartzen danean olako tokitan, haizea aldatu hori izaten da. Temperatura 4 gradu. Ba, oso posible beste aldetik aterrizatu behar izatea,
A ber zezaten digun jolasa. Eta trantzizio altura. Gara, trantzizio altura momentu zindet jarri. Hori gero betiko. Da, ojo, esan dizutet, horrelako tokitan haizea zeiten da. Asko aldatzen da, eguzkia juten da. Eta ereno haizea 180 grautatik zegoen, eta justu hegoaldetik, eta orain 250 grautatik dago, ia mendebaldetik. Turkish 7671, contact Munich Center on 120.6 Bale, pentsatzet emango igula, Madebera gerturatzen geanean emango igula ze approach egin behar dugu. Orduan, atento berko da, komeni Madeben ja 3.000 egotea. Turkish 7671. Ez digu, altuera jesteko zen. Gehiago, ez. Ez da izan zen da sobrekarga alkoholitika. CPU-a ondo da, uneko berrotan dara. GPU-a ez dago topera. Ez dut ulertzen. Following 316 descend and maintain flight level 210. Descend and maintain flight level 210, Bottling 316. 210. Nik uste 3.000 da jestentzean, etxan doztia jestentzea eta ondo ibiliko gara. Irutze zaite, hau ikusita, buelta eman araziko dut. Hortzea, munditzen, Berlinen aseguratu txarra hon, dira zela emitik. Bueno, ez da, lainoa dean o prezipitazioa dean? Uste prezipitazioa. Hau eta lau mila. Hau, iluna ez litzate hongo ze hegazkin barruan argia dago. Eta, karo, honek, hegazkin honek ez dauka hegazkin barruan modelizatuta. Hau da, asientoan datokia. Ez da izatik hori zuten egiten fly-by-wire-ekoa. Ze polita izango litzake barruan ikusten izatea, bidaiari bat izango zen bezala. Zeabi horretan goaz, aerofrenoak entzitu. Azken finean bostu. Seiretan, gurek seiretan iritsiko gara. Following 316, contact Vienna Center on 124.4. Kontaktatzen. Good day. 124.4, Bottling 316. Azken finean erratia mandiko. Vienna Center, Bottling 316, flight level 210. Following 316, Vienna Center, continue to give that as planned. Vamos a ver. Following 316, descend and maintain 15,000 feet. Vamos a mirar.
bug bat sartu zuten, ez dakit konpondutan handea, baina. Eta da, xaguakin, zoom egin dezakezu atzera eta horrela. Bueno, nik hori desaktibatuta naukan lehen, no? Se molestoa da, hemen zerbait, botoi bat, xaguakin manejatzen duzu, adibidez altura igo edo jetxi egiteko. Eta orduan, gurpilakin askotan zuma, oin bezala ez? Nahi gabe zuma egitezu, eta gero zehat. Desaktibatu nun, eta derrepente azkeneko aktualizazioan, jolasanean, munduko mapa jotezea, menuan zaudenean, eta munduko mapa ezin zan giratu. Forotan behira jardun nintzen, eta ezan, xaguana desaktibatuta nago. Zentzurik ez dauka, baina ezin zen zein. Eta horregatik daukatu nio aktibatuta. Hau josten rango ontara, gero jetxiko dugu gehiago. Baina, bueno, ja oso gertu gaude. Ezken fina, 10 minutu, teorian, 10 minutu aterzatuta berko dinarte. Runway 08. 08 ematen dugu. Speed breaka jartzen dut, azkarrago josteko. Ze aldaketa inber badeu, lehenbaile nahi detein, madebetik. Eta... Abre ese satélite. Vamos milatan. Hablando de China, altura son bogas. Jo, pena gaua izatea, ze oso politik izango zen mendiak ikustea nola duen lurretan. Baina, eta oso orain neguan oso garaiz igintzun dut, ala. Eingo dugu egunen baten egaldia. Azkar, jakitean eta aldatu errauketan iritsiera. Hemen pixatera mangoi berriz, bienakin kontaktatzeko ikusuz. Bez? Zan dizuet? Lago bugazko dauzka jolazen. Vienna Center, Buddling Tree 16, 15,000 feet. Buddling Tree 16, Vienna, center altimeter tree 0.27, continue to Mabed as planned. Altimetroa, zenbaz? Eta marrota zazpi. Madebera. Nahi du 15 milioa jetxu behar, eso. Visuales indit eskaini gauez. Baina hogeita 6an, buelta ama behar dugu, Vektore egin ez dut egin. Gaina vektoreak ondoz dauzka. Jolasun. Arriba. Approach. RTT transition. Buddling Tree 16 would like Arnazula runway 26 approach Romeo Tango transition. Batetik gatoz eta batetik.
sartuta, ez dakit hortik zari genitzen, pantalla taktila daukaten, By Romeo Tango Tango transition. Clear to Romeo Vale. Tango Tango. Fikatu orain aldatu deula, eta beste buelta egin behar dugu. Vale, da, moen barkatu ez, eta, zehaotia, baina hau importantea da, eta espenetu horretea, eta jarri, hau, bueno, listo, ez. Versa 6674 contact Phoenix Center on 120.65. Vale, RTT-ra arte, Good day. vale, 13.000 gutxintz mantendu da. Vale. Vale, listo. Ondo bez. Hauxe egiten, istripoa izen nuen. Orain miteragoa zen. Oraingoan ordi ez dugu zen. Egon zeu. Vale, hemen da, zikusten da. RTT bat, 13.000. Gaurkan, istripo izen honen uste 9.000 hojetxin ditzala. Eta bai, 9.000 azpiti daude mendia. Ego, 9.000-tik gora daude mendia. Bi bat. Eta horretxen kontra jokoen. Eso. Ze 9.000, 11.000-tik gora daude. Bi. Bera, Innsbruck amentxe dago. Baiara hau ikusten argituta, hortxe dago. Garri buelta eman berdu eta terza. Tamar. Ez, 9.500 jesteko matik, baino ez dugu jetxiko. Ze jeste maza istripoa gutzezu. Nik uste istripoa horretik izan nola aurrekoan. Esateulago honek 9.500 jesteko eta geski da hori. Aireportua ikusten da. Barruti. Aireportua berez, amendi baiara ontatik etorri ginean, eta horra aterrizatu. Baina orain, haizea aldatu honez, buelta ama berdeu, handik etorri eta bestaldera aterrizatu. Hau deuntara aterrizatu. Eta mendia hauek dira. 9.500 troleada da. Hola zaituzun. Ezkerra golako nabigrafa daukazun, bestela? Kaso ite maia zu, estampatu ikuzia. Bueno, la biblioteca. Vienna Center, Innsbruck Approach, Vienna Center, Innsbruck Approach, alkarrein pasatzen. Descend and maintain 8,500 feet. Expect ILS runway 26 left approach by a Betos transition clear to Betos generic 436. Vienna Center, Bully Tree 16 is at 15,000 feet. Destenditzen ipintzen du, beste destenditu gara handik. Rolling Tree 16, Vienna Center, altimeter 30.30, continue to Romeo Tango Tango as planned. Aireportuan altura... Bueno, lehen gauza. Transizio altura... Rolling Tree 16, contact Innsbruck approach on 128.975. Zeak esaten dizunean, bale, ez dauka markatu herrik. Esaten digunean... Going to 128.975, Rolling Tree 16. Air kontrolak esaten digunean. Bale, aterrizatean dauta zazpin dago.
Gero 3,5 graduko jetxiera izan behar dugu. Vale. 124.4 for Bubbling Tree 16. Hemen gauza arraro ditu, bueno, WI 00bian. Hona abiatzen gehan 3,5-tekoak. Beldurra matik dibujo hauek eta ditu entunean. Askotan gauza arraro egiten azten da azkin. Puntuak saltatzen ditut horrela. Bestela manualki ingo behuzen gauza. Hala, automatikoak erabilita, baina manualki saltatzen. Esan dizut. Bienatik Innsbruckera, Innsbrucketik Bienara horrela egitzen da. Going to 128.975, Bubbling Tree 16. Innsbruck approach, Bubbling Tree 16 is passing 15,000 feet, descending 9,500 feet. Bale, oan ja, hazi... Bez zoratu da. Jolazan du gari. Jartzen dut amendik direkto. Going to 124.4, Bubbling Tree 16. Vienna Center, Bubbling Tree 16 is at 15,000 feet, descending 9,500 feet. Bubbling Tree 16, Vienna Center, altimeter 30.30, continue to Romeo. Zeatik ez dit kasurik egiten. Generic 43, 6 contact, Vienna Center on 120.65. Good day. Bubbling Tree 16 contact Innsbruck approach on 128.975. Good day. Going to 120.65, generic 436. Nik uste jolaza daukagun gaizki gauza bat da, gertuan detektatzen maizu puntuan puntu hortara saltatzen dula. Nik uste fai hori daukala jolaza. Innsbruck approach, Bubbling Tree 16 is passing 15,000 feet, descending 9,500 Bale, ja behatzen eta bostundera jetxe daitezke. Bubbling Tree 16, Innsbruck approach, altimeter 30.30, continue to Romeo, Tango, Tango as planned. Bubbling Tree 16, contact Vienna Center on 124.4. Good day. 124.4, Bubbling Tree 16. Vienna Center, Bubbling Tree 16 is passing 15,000 feet, descending 9,500 feet. Generic Niner, 44 contact Munich Center on 120.65. Good day. Beste abiaura jetxe dugu. Bubbling Tree 16, Vienna Center, altimeter 30.30, continue to Berrendo Romeo, alfamarra Tango, dut. Tango as planned. Karabat izan. Bubbling Tree 16 contact Innsbruck approach on 128.975. Good day. Berrendo egitan dut. 128.975, Bubbling Tree 16. Innsbruck approach, Bubbling Tree 16 is passing 14,400 feet, descending 9,500 feet. Bubbling Tree 16, Innsbruck approach, altimeter 30.30, continue to Romeo, Tango, Tango as planned. Bubbling Tree 16, contact Vienna Center on 124.4. Good day. Hori konpondu erra daukate, 124.4 Ze... for Bubbling Tree Bueno, 16. navigazio lateralana bakit. Aigala... Vienna Center, Bubbling Tree 16 is at 12,900 feet, descending Fly-by-wire 9,500 behaiena feet. egiten, ze ikusita azorenak Bubbling Tree 16 pila faiatzen dula. altimeter 30.30, continue Baina, as bueno. planned. Abiaura Bubbling Tree jasen 16, dugu. you are 20 miles northeast of Innsbruck. Contact Innsbruck Tower on 120.1 Tamarrera. inbound. Tower on 120.1, Bubbling Tree 16. Innsbruck Tower, Bubbling Tree 16 to 1 miles northeast, inbound Jarnaxula runway 26 approach. Bubbling Tree 16, Innsbruck Tower. Altimeter tree 0.30 with all clear Jarnaxula runway 26 approach. Ia Clear piztu. Jarnaxula runway 26 approach, Bubbling Tree 16. Eta... Direkt ematen dio, eta berroen... Bale, oin ez da zoratu. Bale, bug batzu dauzkan. Nik uste... puntu baten gertuti pasatzen mazea...
Hau da, imaginatu horrelen bezula. Behetik etorri, eske, zaila zen. Imagun horrela egin behar dezula, xagua. Ez? Mapa balda. Bai, behira, amen. Ze gertatzen da? Amendi pasatzen ari zehala, puntu hau detektatzen mazu, distantzia batera zaudela, gertu, eta izuna, detektatu puntua, eta guzti hau gehin dituzula bezalain, eta saltatu zuzenean honean. Pero horretik amengoa zela, abiatu da gazkine alde hontara. Hori konpondu beharra daukate, eta asobok distantzia hori jetxi beharra daukate. Ez da nahikoa. Dago no. Vale, oin, abiaura asko jetxiko deu, poliki jetxiko dea. Presari gabe. Lapak jarri. Eta prestatu behar deu ze WI002an. Jarri behar deu. Minus 3,5 ez? Minus 3,5 graduko jetxia. Marrara jasten dut. Aterrizajea goaz, lapak bi. Lepista ikusten da, fondoan. Vale, bagoaz. Ratzi 1500, ez? Nahi, ondo. Vale, guztia ondo da. Jode, egaldia onda izan izaten, dana ondo zijoan, faio puta hori simulatzaia daukalago dana joditzen. Eta morro amatik, Oza, beti irago egaldi baten horrelago faioa jolasan. Jode, ematen duen plazerra egaldi bat perfecto egiten dezunean. Mila behatzen dut zazpi. Mila behatziron jarriko dut. Eta, bale, falta zeitena da, perfilan jartzea. Bale, 9.500 da, baina pista ikusten dugu, beraz, abiatu daitezke. Listo. Bajesten nahi gara. Iruko magoz graduko etxera. Eta listo, teorian horrela iritsi beharko inak pistara, gero momentu batean puntu atera WI00 irura iristen gehanean justu kurba ontara hemen piloto automatikoak kendu berdet eta ja eskuz pilotatu pistara. Azkenean da kurba pixat eskuira eta listo. Preparatzen jungo geha, frenaoak maksimoa ezin ditu jarri. Erdian jarriko ditu, baina maksimoa behar ditugu, ze pista oso motza da. Eta... Bale, beste guztia prest dago, zintureen eta jarrita. Momentuz, behor hau izan du. Hina egazkin mazatorren atzat. Beste nien baita razik.
Musikare gelditu ingoet. Ea. Bueno, oain. Hau. Gora. Ari aurra jetxisten oain. Hortila bateako ditugu. Frenatzen lagunduko dugu. Flapak beste bat. Aian lehen ahotik ez ganatzen, ari horra justu. Aian bai. Flapak beste bat. Bale, baina Innsbruck hause da. Aeroportu hor dago. Eta pena ez dela ikusten, baina hemen Kristo mendizarra dago, hortik mendia haude, eta pena esatetena, bestela gauza zuria ikusiko inuzten, mendiak elurretan, eta elurra nola da ondan. Baina, bueno, listo. Mendia jarri gazketa OBS berriz. 2,500. Hemendik aurrea ondo. Abiaura ondo iritsi dira, ez da behan du izan. Ez dira ondo. Eta azkar lurreratu bergea, hau da zenet. Gurpila azkar jarri beretugu lurrean, ezin dugu hemen pixkatzeain. Flare uste deitzen diotela ingelesez. Dala, pistaren paralelo pixka jun airean, ezin dugu, ze pista oso motza da. Eta reversak ere potentziana jarri horko ditut topera. Hala, baina prestatzen naiz. Eskuak joystikean. Behar da pixka gutxiago edo berago gaude. 3,4 jarrikoet, 3,3 nahi gauet. Eta gora juten badea konpentsatuko nik hori uzkuz. Hala, bertuatzen nahi biratzeko ordura. Rolling tree, 16 wind 2 and 6 advice. Clear to land runway. Vale, permiso eman diate aterrizatzeko. Lareturra. Clear to land runway 26 rolling tree 16. Gutxiago. Epa. Vale, biratzen nahi da. Beste autopilotua kenduta. Baina nik manejatzen. Baute da norbait. Online ezan, Gara, medianamente ikusten dira. Aeroportua zuarri, ederra da. Eta ez dagoen modo instalatuta zena, herrian, eraikin hauek zearia, generikoak. Zera da mod bat fotogrametria da. 1,000. Ez nago alineatuta ondo. Zema molestatzen du foko, arpegia ilunikatzeko fokoa daukatena. Bueno. Xabera, 500.
Boston honeko altura. Gorrondo goaz. Bi txuri eta bi gorre omerdia. 400. Lana un oin. Altu egin. 300. Tureu. 200. Arreun. Lurra bat izan. 100. 50. 40. 30. 20. 10. 5. Listo. Reversa topera. Reversa kendu. Oain hartzen dut frenoan. Zea? Eta listo, iritsi geha Innsbruckera. Following tree, 16 exit, runway when able. Ba, pista sobratu zen. Vale. Aeroportuan. Txarta. Ez dakit oain ezkerrera biratu gaitezkeen, o fondora jomergean buelta eman eta itzuli. Ez ezkerra indezako. Hemen, raia ikusten. Listo. Nago izea jartzen berriz. Following tree, 16 exit, runway when able. Following tree, 16 contact ground on 120.1. Ai, errepikapena grabatzen jarri behar nuen ikusteko. I didn't copy that, say again, Ahaztu zen. please. Following tree, 16 contact ground on 120.1. Going to 120.1, whittling tree 16. Listo. Epa. Lasai. Karo, guzti hau bi pertsona egin beharrez dute. Hemen ari naiz bakarrik. Gero itzaldik ditut. Azken finean ez da... Karo, bi pertsona izan ezkio, bat giretzen juten da eta besteak gauzak itzaltzen. Rektan gure. Radara betzen. Erratia bain. Innsbruck ground, whittling tree 16 request taxi to parking. Parkin eskatu hor dugu. Following tree 16 taxi to general aviation parking. General aviation ikin zuen. Taxiing to general ikusten aviation parking, whittling tree 16. Guretzat bada on toki. Eske, hemen berez ez dira hegazkin hauek egoten. Hegazkin hauek egotegotan hor fondoan egoten dira. Hemen egoten dira aerolineatako hegazkin. Minimoki handia dira. Aber, urtinan atzean tokirik badago. Avioneta daude. Arretxaina. Frenoa jartzen dut. Heitzena eta iretik. Horrela paso egiten dut. Ba, hueko hontan sartu horko dut. Hueko hontan txer. Auto bat da, baina opatik hartu zen. Zeran, beste, hemen ezin dute hon, beste, avionetak. Sartuko da. Ba, listo, aia geha, Innsbruckera. Gungo naiz taxikoa itzaltzen. Motorak bera, flapsa gora, arretxi.
Eta... A ber, badagon zerbait, zeurazki ez. Gutan askatuko dugu, eta gero etorri dadila nahi duenak. Powerra no etorri. Eso segundo. Hegazkin barroa sartu zer. Bueno, hegazkina itzaltzen fungo geha. External power aktibatu. Agua itzali, bikona itzali. Adierrak itzali. Erregai pompak itzali. Hidraulikoa itzali. Zinturoiana itzali. Baitare mugikorrataz erabiltzekoa, emergentziko argianak itzali. Bueno, gero pantaiak eta italtzea da, baina paso egiten da. Eta bateriak itzali. Ba, bueno, gure galdia hemen amaitzen da, pena bat esan duten bezala gau ez iritsi izatea, ze paisaiak oso polita dira, eta ondo zan ikusi dainu zen mendiak, nola zurituta lurretan dauden da. Eta, bueno, postal honekin, mendiak, bueno, aeroportuan, Innsbruckeko aeroportuan zuaitzak eta lurra dagoela, ba, despeditzen naiz, 2008 azkeneko streaminga, 2008 asko ingo ditut, lasai. Baino, bueno, ba, azkenik, urte bukara ona izan dezazuela, eta 2008 azkeneko 2 urte haue baino hobeagoa den, pandemia behintzat favorez izan daiela, eta, bueno, besterik gabe, ba, urte berri ondanoi, eta hurrengo arte. Aio.